Oroigarri bator eta ekintza hau osatzeko hemen guztiaren artean agurtzen hasi behar naiz. Ez dakitu da agintariak dauden, aginduta zauden, bai Zumarrakok eta bai Azkoitiarrak, Azkoititik etorritakoak. Zumarrako udal agintariak hemen direla esaten didate. Kaixo agina ta hemen bilduak, hasi berri da jarduna, ospakizunan sorburua da, aspaldikoa urruna, aitortu behar hainbeste urte, azkar pasa zaizkiguna, elkartearen mende erdia, baita ospatzen deguna, izandakoak eta garenak, goza dezagun eguna. Joan dakoak orain ditugu, gaueko izarren diztira, gaur egunean geranak ere, ez gara gutxi guztira, hau ikusita gerora gehiago, sortu litezken ez dira, joanak taku taletozkenak, agin ontan biltzen dira, sustraiak sendo eta adarrak, etorkizunai begira.
hor ikusten dutena, behin bat jataren besteari. Niri salda egiten akitsi zian da, ni eskuan nahien eman eta ez da etorri. Bueno ba. Bosgarren zenbakia uste dula eta memorizari naiz. Eta hau ikusi dut hor aginaren landatzen ondo. Eulogio Alberdi! Eulogio! Bai, Bai, Eulogio. Gu direktiban izandako gaude, Eta zu bildutako zizat bila jandare bai. Baina dana ez dugu kontako. Eta hirugarren zenbakia, podiuna dauka honek ere, Josune Begiristain. Bizitako bizira honak, Josune, galderatxoa. Sortu zanon 1975 urtean. Eta orduan altziteke neska bat, elkartean. Elkarteak hankare hartan hasi ziren sortzen, baina emakumeak ez ziguten uste mazki izaten. Baina agina oso txiki bat da, baina beti emakume eta gizon batea ebili gara, kuadrilan lagunak, eta guztion elkartasunean egin genuen elkartea ere. Eta handik honea, horre. Gazaki ziur, Gipuzkoan, Gabiri edo aginalan lehenbiziko emakumeak bazkide izan zianak elkartea. Eskerrik asko. Jose Angel Toledo, Mikel Zabaleta eta Amari Legorgu. Eta hauek ekarriko duten. Arantxa Begiri ustandie. Ondako oroigarria. Bertxoaren egilea uste Sebastian Ikaso dela. Erari, txiko dugu, abestu bertxo hori. Hori gokeatzen da. Auzoa bilduta elkartzeko, bazen zerbaiten premia. Bazen lokal bat eskola gisa, aurretik erabilia. Patxitxatata eulogiona, elkartearen ideia. Ta elkartea sortu zenetik, pasada mende erdia. Gutxi batzuen ametsa zena, orain askoren egia. Gutxi batzuen ametsa zena, orain askoren egia. Patxi falta da, baina ez da urrun, ez gaitezela goibeldu. Ta eulogio dagon tokian beti da zurkaitz zimendu. Ta txatak berriz garaizailetan, eldu behartzen ari, eldu. Aldi berean izan zerate, aurrendarita eredu. Sarri bezala gutxik hasia, asko disfrutatu dugu. Sarri bezala gutxik hasia, asko disfrutatu dugu.
Hamasei eta 50. 15 segundu taldea.